Gazteako azken maketa lehiaketa irabazita sariaren parte zen Bilbao BBK Liven zuzenean aritzea, eta zorionak neska mutilak. Leire, Pitxi, Letu, Imanol, Javi, Altuna, zer moduzko esperientzia izan da gaurkoa? Jo, sona, motza, baina sona. Bai, guztai biliga, kolako eszenario puska baten gaina, sondo. Jaialdia zabaltzeko orea izan duzu zuek, horrek gauza onak eta txarrak izaten ditu noski, arratsaldeko 4:00 ziren. Kuadrillakoak eta familia artekoak behintzat, han zirela, konprobatu dugu. Bai, joen, alde txarra, igual jende gutxi zeola, orduare txarra da 4:30, baina, bestela, berdin du, alde txarrek berdin du, oportunidad honengatik amagarri gaina. Ondo pasa duzu eta orain gainera gelditzen zaizue BIP gunerako sarbidea eta hori danare aprobetxatu beharra egongo da, ezta? Hoxe baiet. Horain, parranda pixka ditiak ez dugu. Aprobetxatu festivalen gaudela eta kanpina dekarri dugu, osea. Kamerinoa guen kontuatu gara, kamerinoa genekala, kontzertua bukatuta, behan du iritsi garako, así que guende kamerinoa zoze proetxo pixkatatea garko zaio, así que gure bizonako este oitare gertatu beharko dugu da. Disfrutatzea guen gehien bat. Maketa lehiaketan ezagutu zintuztegun, Gaztean orain aukera berri bat izeneko kantua daukagu entzungai, egia esan ez dugu zuen doinu gehiagorik ezagutzen da zer repertorio eskaini duzue gaur? Gehien bat, 7 abesti eskaini txeu eta gehien bat izan dira, atera berri den maketan zeuden abestik, eta hortaz aparte berri batzuk da jarri txeu, baina 7 handa, gutxi zian. Azkena uste dut Gaztea sarietan egon ginela, eta komentatu zenuten grabazioren bat, edo behintzat bideratuta bat zegoela, ezakit nola dauden kontu horiek? Bi abesti grabatu txeu, ja. Diskoako suposatzen izango bi abesti grabatu txeu, eta hemendik aurrera guen udara parten grabatzen segi behar duela uste dugu, guen digan hitzetxo gako, baina bai proiektua badago, eta hemendik urte baino gutxioa disko ateratzeko ala espero dugu. Esperantza horrekin zabiltzate. Bai. Bai, egizten dugu behintzat, aztaro aldea nola gutxu gara beratako ala. Durango batzok hain Oso ondo. Grabatu dituen kantoek radio nola entzungo dira. Guain gutxi barruia beste single bat sartuko bat, grabazioare atzeatu genuen azterketa genezkala eta hori da beretzea beste single bat martxan beharko luke, baina guain hasiko beste single bat, pentsate 2 astea o alakon bat. Denboa gutxiko kontua izango dut, pixkat editatzea behatzea eta grabatuta dago, arazio gabe. Beraz, grabazio lanak egin daude eta udazken parterako izango dugu Lainen iraupen luzeko lehendabiziko diskoa kalean. Pentsatu bai. Horiek etorkizunerako dauzkazuen planak eta etorkizun hurbilago bati begira jarrita, gaur parranda egin behar duzuela esan duzue. Zakit ze talde ikusteko gogoa daukazuen? Depeche Mode, bai. Espektakuloa gati bakarrik gaina, Depeche Mode. Gure gurasoen gatik amare, horretxeko, horrego Osea. Ondo pasa eta zorionak beste behin ere eta dana ondo atera dadila. Eskerrik asko.